Eta eskerrik asko etortziagatik gaur Urruzunoko toki zabortegi gisa izan zen toki honetara. Azkenengo abenduan ingendun mankomunitatean ingendun batzordean onartu gendun aurten 2021 urtean bertan burutuko ditugun obren lizitazioan hasierari. Guztira 1,5 milioi aurrekontuko duten obra banta. 1,3 milioi euro izango dira, zabortegia itxi, zigilatu eta ingurua berreskuratzeko erabiliko dugun dirua. Eta 150.000 euro izango dira bai obra zuzendaritza eta bai geotextilen kontrolarentzako erabiliko dugun diru kantitatea. Mankomunitatetik jasangarritasunaren alde egiten dugu. Eta azken finean, gero eta birziklatzea eta handia lortzen ditugu, gero eta berrera bilera gehiago egiten dugu zaborrekin. Baina, azkenian, hau 2000 urtetik 2006 urtera arte erabili izan zabortegi bat izan zen, eta egingo dugun jarduera edo aktuazio honekin lortuko duguna da, bai zabortegi hau bai itxi, ingurua berreskuratu eta guztiz zigilatzea, kontrol guztiak ingo dian lanak izango dian da. Hau azkenian izango da, bentonita kapa bate, lur kapa bate egongo da gainean, beste arzilla edo guztin kapa bat ipiniko da, kapa drenante bat ipiniko da, ondarrez edo grabazindako beste kapa bat, beste geotextil bat ipiniko da, puntu hau da garrantzitsuena ez, honek nola batxe aseguratzen digulako inolako filtraziorik ez dela egongo edere bai beko lurretara, hemen inguruan pasatzen den errekara, eta gero egongo da beste bentonitazko kapa bat. Guztira, lanak aurreikusten dugu, maiatzean hasiko dian lanak izango diala, 6 hilabeteko epe bat edukiko dutena, eta azken finean, jarduera honekin lortu nahi duguna da, behingoz itxiera ematia, gure eskualdean geratzen den azkenengo zabortegi honen zigilatzeari.